Eta gaurkoan Berriozarko igerilekuen inguruko elkarrizketa izanen dugu, izan ere 25. urteurrena ospatzen dute, eta horretaz hitz egiteko udaletxeko zinegotzi batekin egonen gara, Fontxa Ernesto, arratsaldeon eta ongi etorri Xaloara. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, gaurkoan ere ospakizunen harira etorri zara Xaloara, 25. urteurrena ospatzen duzue igerilekuetan Berriozarren. Noiz sortu ziren eta zer sortu zen honen inguruan? Bueno, 25. urteurrena da, bai, esan behar da urten Berriozarren, urteurrenez josita gaula urtea, baina, hau da, ustorria azkenekoa, ospatu beharrekoa, baina, hori, orain 25 urte ireki ziren, ja, igerilekuak, Berriozarko igerilekuak, eta esan behar da, bere garaian, aldarrikapen historiko izan zela aurreko urteetan, eta orduko Berriozarko kontzejua, oraindik ez baitzen udala, oraindik, azkenean proiektua egin, finantziazioa lortu eta egin ziren igerilekuak. Orduan egin zen igerilekua berak, instalazio minimo bat, ez non zegoen taberna eta erabilera nitzetarako gela batzuk, eta aldagelak eta hori guztia. Eta gerora joan dira egiten beste azpiegitura batzuk, tartean polikiroldegia, frontoia, eta gaur egun padel pistak, eta hori guztia. Denborarekin, gaur egun esan dezakegu ditugula kirol instalazio potente batzuk. Osongi, gera azalduko dugu zehazki nola daukazuen montatuta oraingo igerilekua, baina lehen aipatu diezu aldarrikapen honekin batera ere izan zirela herri ekimen esanguratsuak, ez? Bai, hor aipagarriena izan daiteke, pixka bat gazte mugimendutik edo orduko gaztetxetik egin zen proposamen bat aldarrikapen honen barruan, eta izan zen, deitzen ziren herri piztinak edo piztina herrikoiak edo, izan zen Eguzki plazan, hori obretako kontenedore batzuk ekarri, urez bete, eta hor herri piztinak eta izan zen oso bitxia, farregarria, eta aldarrikapen egiteko modu polita. Osongi, gainera hemen esan beharra dago eguzkia jotzen duenean, jotzen duela gogoz. Eguzki plazan eguzkia jotzen duenean. Hori da, eta uztaila eta abuztuan igerilekurik ez baldin baduzu Berriozarren, normal olako aldarrikapenak egitea, ez? Osongi, ze aldaketa jasan ditu igerilekuak 25 urte hauetan? Hasieratik sorrera horretatik gaur egun arte? Batez ere, lehen aipatu ditudanak, instalazioak orokorrean joan dira gauza gehiagorekin osatuz, aipatu ditute kiroldegia bera, frontoia, padelpistak izan ziren azken azpiegitura horre egin zena, ez? Igerileku basoa edo edadolontzia, ez dakit hola esateli dagoen, hasierako bera da eta agian etorkizunera begira igual egin beharreko lehenbiziko hurrengo obra potente izan beharko zen hori onditu edo beste bat egin, gaur egun Berriozar ez da 5.000 biztanleko ura, orain 25 urtekoa, eta nabarmen ikusten da txiki geratu dela, igerilekua beraz, orain badakigu nola gauden, egoera ekonomikoa ez da bat ere ona, baina etorkizuna begira hor ikusten dugula gabezi hori eta egingo dugula saiakera bintzat. Aurrera begira baduzuela hori, ez? Hori da. Osongi, ospakizun lan hauetarako beti bezala, dituzue jarduera pila bat Berriozarren, zer antolatu duzue ospatzeko? Esan behar da ez genuela ezer oso potenterik egin, ospakizun ongi egirik ez genuen egin nahi, baina urteurren honek merezi zuela zer berezia egitea, ez? Horretarako berriki lan, kirol instalazioak kudeatzen duen enpresa udala, eta baita ere bertako tabernak kudeatzen duena, denen artean osatu ataldetxo bat antolatzeko egitarau bat, non sartzen ditugun bai ekimen kulturalak, bai kirole jarduerak, eta pixka bat horrekin nahaztuta, eta baita ere zenbait ospakizun gastronomikoak nolabait esatearren, ez?
Orduan, hor, kirolaren aldetik egin nahi izan duguna da, urte osoan zehar instalazioen bertan egiten diren jarduerak, horiek berdegunera atera eta ikustarazi, ez? Piztinera joaten den jende guzti horri, erakutsi urtean zehar zer egiten, ez? Segurazki badago jende pile bat ez duena ezagutzen zer egiten da, zer eskaintza dagoen kirol instalazioetan, eta hori egin nahi izan dugu. Orduan, egunero bada kirol ekimen bat, ez? Hor kalera aterako duguna, ez? Entzutzen ere berdegunera. Horien artean spinning, zumba, insanity edo body fit adibidez direnak, adibidez olako jarduera batzuk. Beste aldetik baditugu ere horrentzako gauzak, asteburu honetan gaur irekitzen da denboraldian, beraz, egitarau hau hasten da gaurtik aurrera eta hurrengo larunbat arte iraunduko dena. Eta hori biharko dago aurreikusita ere, bai goizean eta bai arratsaldean ukitzea puzgarriak, urezko puzgarriak, beraz uretan gozatzeko. Izan behar da ere bai eguraldiaren arabera ere aldaketak egon daitezkela, noski eguraldiak agintzen du, ez gaude Jamaikan, beraz eguraldiaren arazta beti daukagu gure Bizkar gainean. Eta hori ari nintzen aurrentzako gauzetaz, puzgarriak eta baita ere egin behar da hurrengo asteazkenean ludotekaren ikasturte amaierako jaia, normalen egiten dena plazan batean edo, baina aurten eramango dugu igerilekura eta egitaragonen barruan sartuko dugu. Eta hirugarren gauza bat izango zen ekimen kulturalak, ez? Eta zuzen ere dira bi kontzertu eta dantza afrikarraren emanaldi bat ere bai. Lehen biziko kontzertua bihar da, 8:30 eta joko duen izango da Ipar Folk taldea. Eta hurrengo larunbatean, 18an zuzen ere jotzen du Launek taldea. Eta hurrengo asteko ostiralean, 17an izango da dantza afrikarraren emanaldia. Eta bukatzeko egitaragoarekin aipatu behar dira bi asteburutan dauden bazkari eta afariak, ez? Zuzen ere bihar paella da herrikoia badago, horre nahi duenak informazio eskatu dezake Kirol Tabernan, Kirol instalazioetako tabernan bertan informazio eskuratu dezake eta apuntatu ere paella da horretarako. Eta gero hurrengo larun batean, 18an, afaltzeko izango da kasu honetan, parrilla da herrikoia ere bai. Hor egongo dira barrasa eta parrillak ere nahi duena erentzako bere gauzak eraman eta hor bertan egiteko. Eta horren ondoren izango da kontzertua, kasu honetan, 18ko kontzertua Launekena, zuzen ere, izango da 10:30. Beraz, afalduta gero kontzertua. Eta gutxi gara bera hori da osatu dugune gitaraua, ospatzeko 25. urren hau. Osongi. Beste herri batzuetan, horre, badakigu igerilekuetako gastuak oso garestiak izaten direla, eta, zakit zer moduzko osasuna daukazuen bazkidei dagokionez, hor jende asko apuntatzen da igerilekura? Bai, askotan gertatzen da, segun eta zen motatako udara ateratzen den, nahiko aldakorra izaten da, zoritzarrez, horrek eragin zuzena dauka, ez? Batez ere, udako denboraldiko abonoetan. Baina, aipatu behar dena da, nire ustez, Berriozarren enpresa publikoa sortu genuenetik, kudeatzeko kirol instalazioak, ekonomikoki egoera hobetu dela. Eta bintzat, azken finean zerbitzu publikoa da, zerbitzu publiko bat eskaini behar dena, eta bintzat defizita ez daukana. Beraz, oso pozik gaude horrekin, ez normalean, kirol instalazioak oro har leku askotan badira defizitarioak eta hemen Berriozarren mantentzen dugu oreka bat eta urte osoko abonatuekin gehi udako denboraldirako egiten diren bazkideekin mantentzen ditugula bai instalazioak eta bai eskaintza guztia. Osongi, bukatzeko aipatu diezu hor udalean oso lanpetuta zabiltzatela, zer duzu orain eskuartean? Azken finean Berriozarren gaude, Iruña ondoan, eta bada fenomeno bat hemen gertatzen dena eta da San Fermina baino lehen ematen duela mundua akabatu behar dela, eta orduan gauza asko itxi behar dira San Fermina baino lehen, eta Berriozarren egoera beretsuan gaude, ez? Eta orduan ekainean
osoko bilkurarako baditugu zenbait gai potolo, eraman behar direnak udalara denok igual lasaiago joan alizateko, eta pilatzen da lana besterik ez. Udal batean dago egunero, eta urteko edozein garaian badago lana nahiko eta sobera, beraz. Ez gara kexatuko. Osongi, zuek ere betu duzue urte bat udaletxe askotan eta askotan bezala, hemen ez da aldaketarik egon, baina ez balorazio egin duzue urte bat eta gero. Gure ustez balorazioa positiboa besterik ezin da izan, ez? Zuk aipatu bezala berrizarren etzen eman beste leku askotan ematen aldaketa, hemen nola baiteko jarraipena ematen diogu azken 8 urtetan egindako lanari, eta gure kasuan tokatu zaiguna da sakontzea guretzat helburu nagusiak diren horietan, sakontzea parte hartzean, sakontzea sozial mailan, sakontzea ere erabakitze eskubidearen inguruko lanean, eta hori zentzu horretan gure balorazioa positiboa da. Eta bukatzeko, hauteskundeak gertu ditugunez, eta politika munduan hor aritzen zaren aldetik nola ikusten dituzu bigarren hauteskunde hauek? Zuk ongi esan bezala bigarren hauteskundeak dira, baina guretzat da horrela hartzen dugu bintzat bigarren aukera bat bezala, ez? Eta badira elementu objektiboak esaten dituztenak aukera politak badirela, gure kasuan Bilduren izenean, ari nahiz orain hitz egiten, hori aukera handia ditugula abenduko emaitzako betzeko eta ez bakarriko betzeko, baizik eta eskuratzeko ere Nafarroako parlamentari bat, ez? Orduan, ilusio horrekin ari gara lanean eta ilusio hori zabaldu nahian gabiltza eta jende animatzen eta jendeari esaten beste hauteskunde garrantzitsuak badirela, nahiz eta askotan pentsatu urrun geratzen zaizkigula, baina ikusten dugu beharrezkoa dela Madrilen hemengo aldaketaren ahots propio aukitzea, oso garrantzitsua ikusten dugu, eta ere esan nahi dut ere bai, gu hor egongo garela, aukerak baldin badaude ere Madrilen aldaketa emateko, hor egongo garela, hori inork ez dezala auki zalantzarik, gure bozkak oso baliogarriak izango direla ere, baldin eta aukera dagoen demokratizazioaren bidean Madrilen pausoak emateko. Nola segitzen duzu Madrileko lehia hori nazio mailan, hor da biltzan lau alderdi nagusi horien lehia hori? Nola segitzen duzu? Zoritzarrez, konstatazio bat egiten duguna da oso aukera gutxi dagoela benetako aldaketa bat emateko Madrilen. Izan daitezke mugimendu batzuk alde batera edo bestera, baina orokorrean esan daiteke indar korrelazioa ez dela asko aldatzen, ez? Blokeak nahiko oso gutxi mugitzen dira eta beraz horrengatik gara ezkorrak zentzu horretan, ez? Ikusten dugula Madrilen aukera gutxi daudela benetako aldaketa emateko edo behintzat demokratizazioaren bidean aurrera pausoak emateko, ez? Hala da, horregatik planteatzen dugu guk hemengo ikuspuntutik ere bozkatu behar dela ere Madrilera, batez ere horretarako, ez? Aldaketa hori, aukera baldin badago hori emateko hor egongo garela, baina batez ere da aldaketaren ahots propio aukitzeko Madrilen, eta baita ere aldarrikatzeko guri herri bezala dagozkigun eskubideak, ez? Hori izango da gure bete beharra, hori bada gure nahia eta hortan gaude lanean. Iragarle lanetan, badakit beti zaila izaten dela pasatu behar direnak aurretik jakitea, baina emaitzetan uste duzu agian aldaketaren bat egon daitekela Nafarraren kasuan adibidez, parlamentariei dagokionez. Bai, nik uste abenduko emaitzekin alderatuta, nik uste dut guk aterako dugula abenduan ateraz genuen parlamentaria, beraz, aldaketa importante bada. Nor galduko luke? Izan daiteke Podemos ezker batuarekin egin duten hitzarmena eta gero, edo PSN, baina ia don legearen kontua, baina guk gure atera beharko dugu, eta izan like posible PSOEren kalterako edo Podemosen kalterako. Osongi, ikusiko dugu ez gertatzen den. Dena dela, ongi pasatu urte hurrenean,
igerileku inguruan hitz egitera etorri gara, baina, bueno, badakigu hemen xaloan batzutan bukatzen dugula garretatik pixkat, eta ongi pasatu. Eta hori, dena gonbidatuta zaudetela. Osongi. Etortzera. Osongi. Mi esker. Mi esker zuei. Eta zuei ere eskerrik asko eskainitako arretagatik, asteburona pasa eta astelen arte. Lacturale esnea aurten ere zapore eta kalitatearengatik saritua. Zapore Gorena 2016 sari internazionala, Europako txef eta sumillerren eskutik. Benetako esnea elez idazten da, Lacturale. Lacturale esnea aurten ere zapore eta kalitatearengatik saritua. Zapore Gorena 2016 sari internazionala, Europako txef eta sumillerren eskutik. Benetako esnea elez idazten da, Lacturale. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu, bazkariak asteartetik igandera eta afareak hortziral eta larunbatetan ematen ditugu. Ekainaren 18an mus txapelketa, saria 1000 euro, sagardotegiko lau menu eta txapelak. Izena emateko 70 euro bikoteko, menua barne. San Ferminetan bazkarietarako egunero zabalik. Sagardobus zerbitzua sagardotegira Labriteko aldapatik. Animatu zaitez! Zato Baldorba sagardotegira.